Kaixo launok eta ongi etorri txorienera. Hemen hasten da, kontuan itzen eta sukaldaritza onaren saioa, Patrizia Beiteli eta Zigor Iturrietarekin batera. Ze ondo, atara jatzun aurkezpena, Saio, goiz guztien erakutsi beztazu. Goiz guztien saiatzen ibilina. Bueno, gaurkoan, bi errezeta osasuntxu garbi gozo prestatuko ditu. Lehena, ingo duguna da, horrelako arroz krema bat, barazkiekin eta onjoekin. Garbi-garria, osasuntxua. Eta bigarrena sekretua, auskalo. Gero kontaukotzu dugu. Hori. Nola ingo dugu? Prozedura. Lehenengo arroz txuri bat ingo dugu, eta horretako erabiliko dugu berakatza, perrexila eta salda. Jarraian, esnegaina eta gurina botako dizkigu. Birrindu, krema egin da. Barazkiak zatitu, egozi ingo ditugu, ostu eta gero salteatuko ditugu berakatz atal batekin. Eta onjo krema egiteko, onjoak saldarekin egozi, gero botako dugu gelatina, eta osten utziko dugu. Eta bukatzeko urdai azpikoa sartagitik pasa eta frijituta dena platerean jarri eta jan. Gelatina, onjo entzun duzue. Bai, onjo. Broma da. Zigor, eske bentan, Bai, gelatina onjo. Hori Julenen da, hori da Julenen style. Osa, Julenen estiloa ja esautzena, eri gara. Nere kosetxa propegoa, bai. Zuria da. Bai, nerea da errua. Txapelketa, hemen txiste txapelketa. Nahi dozunean, Ni prest. Bueno. Hasiko da? Bai, hasiko da eta bidali. Ez txisteakin? Bueno, urrengorako utzi zen nik praktika bain bitxutetxean, ez daukara inbeste trebetasun ontxe hemen itxeko. Hori da nik daukaten onena, gaur. Bai. Onjo entzun duzue, hori da enleiketen onena. Baina oso onja da, Hori ja, ja gastatu dugu, onjoa gastatu dugu. Bueno, nik arroza jarriko du martxan, Patrizia, barazkiekin lagunduko diazu? Bai. Nik ingo duena atzo hitz egiten genduen barazkia banaka egozi beharko zirela, eta hori. Guk gaur ingo du errezaldera. Denak batera moztu, egozi lapiko berdinean, eta listo. Vale? Perfecto. Hauei, puntak kendu, nahi bazu iskinak edo zuntzak kendu, eta gero ronbotxotan ero moztu. Vale? Vale, perfecto. Eta nik arroza martxan jarriko dut. Ingo duna pilaf arroz bat. Pilaf arroza zein da, arroz txuria, baratxuriakin, de perresillakin. Ez dauka ez zer. Hortarako, salda behar dugu. Salda beti arrozari bota behar badugu beroa, orduan. Hemen, etxeko saldak, uste zu, gelatinakin eta, Hau, gelatina naturala da, erabilitakoa ezurrek emandakoa. Baina gero, egisa da, ez bromas aparte, indogun txistiaz aparte, gelatina erabilibia zinula, ez bakarrik saldan, baizik eta hemen daukogu ez, gelatina... Bai, xafrak erabiliko du hori da, sukaldaritza munduan horre ditzen da, arrai bustana. Horan ditzen da, azkenean, dauzkalako, ikuste duzu, eskata forma dauka, eskata baten forma dauzka, eta horreiti ditzen da, arrai bustana, baina arraia ez da erabiltzen da baiteko. Normalean, ezurrak eta erabiltzen dira, eta kolageno eta gelatina asko dauzkaten zatiak eta azalak eta olako gauzak. Baina beti normalen izaten da, txerrikia, behiak eta olako animalien. Zeni, oitxutan hau, gelatina ikustera, gozogintzako errezetetan eta, ziur zuek bebai etxien, baina holan, errezetak gazixentzako... Erabilia da. Erabilia da bebai. Nire nebak, Andonik, bakitzu, zu moruan, sukaldaritza ikasi zauela. Bai. Eta gabon honetan, Juan San urteko gabonetan, eintzitxun kroketa batzuk, eta kroketei gelatina jarri sotzien. Barrutik, gero, holan, frigitzerakuan, egoteko askozbe krematxua. Hori txorienen ingen duen, irin gutxia erabiltzen duzu. Hori da. Orduan, gero, ostutzen danean, iten dana, gogortu iten da, eta bolak iteko ez daukagu inungo arazorik, baina ero frigitzeko garaian berotu iten danez, barrukoa, beraz deitzen zian honek, kroketa bomba, hasieran jarri zituztenean, eta zan desegin iten zian. Honek, Gasteizeko Michelin duen izarra jatetxeak asmatu zituen, torriko zaitizena, baina, badaukate noka asmatzaia eta hori. Arroza egiteko. Arrozai, honi nik etxean baratxuria txikituta botatzen diot, baina gero, espauzue berakatze ikustea, baratxuria ikustea inaldana da, zapore bakarri nahi diogu ematea. Orduen, holan zapaldu eta atal bat hemen, oliotara. Eta perrexila ere bai, zaporea ematea nahi dugu, baina ez du nahi gero ikustea kreman. Orduen, ingo duena, adar batero bi holan sartuko ditut, eta hauek ingo ditu dena, gero, hartu eta kendu eta birrindu ingo dut esne gainarekin. Saldu ondo uste osala. Saldu ondo? Bai, uste baietz, bai.
Izango da, baina gabonetan errepik hau geike, hola nolako kroketa batzuk. Bai, Bai, ez dakit nik pentsatzen hauen, ez? Gelatina erabiltzean gauzia eta holan kroketetan, nik pentsatzen, badator mutil hau betiz, bere modernidadiekin, baina ezkenian, kristoneko hori emaitza izan ginen. Egon gara ipatzen Patri biok nola inbar genduen errezeta klasiko bat eta ero modernoa. Bai, bitu. Lebatza saltza berdean, egin genuen era modernoan, ia, zero indala 2 urte izan zen, eta gelatina erabiltzen. Eta hor erabili nuen, zan, txirlasko gelatina bat. Ordan zan, txirlak ireki, ur horrekin gelatina bota urtu, eta gero sartu nituen bonboien molde hauetan txirlen aragia banan, eta likido hori bota nien. Orduan, gero gogortzen zan, da geratzen zan. Gaina oso polita zan, zezan, transparentia zan, eta ero barruan ikusten zan, bonboi baten formarekin, baina zan gelatina bat, txirla bat zeukana barruan, eta gazia zan. Bakizuet txoriene, beti vanguardian, hemen gabiz. Bueno, gaz pixka bat, eta honek, arroz zuri erabili dut basmatia 2 gauzagatik. Lehenko eta behin, lehengunean sobratu zitzaidalako eta hor neukalako, arrazoia handiena, baina egia basmatia ere, esaten genduena ez, oso zaporetsua da, usaintzua da, zaporea izango du ez, bestela arroza errezeta hontan ezion gehiagik emango, bai, krematxua hor barazkiak eta izango zuten zaporea, baina kasu hontan, erabilita horrela basmatia, bere ikutua izango du, Orduan, hau, alde batetik, eta azkenean, txoriene be, etxeko sukalde bat moruen da. Orduan guk hemen osagaixak ditugu, ze egunero itxen ditugu errezetak, eta arroza sobratzen danean, berriz itxen dugu da aprobetxatzen dugu osagai danak. Bai, hemen arrozari likido pixkat gehiago bota diot, eta nahi dudana da ondo egostia. Oso ondo? Zeratik, gero birrintzean eta nahi dut ondo fin-fina geratzea, orduan, jarriko diogu honi, 18 minutu eta erorutziko dugu. Beraz, plateran oinarria izango da arroz krema. Bai, arrozan krema jarriko dugu azpian, gero, gainean, aro batean, barazkiak egosita salteatuta gero, baratxuri pixkatekin, eta salteatuko du lehenko ingo duena da, pentsatu dut, urdai azpikoa labean inbehar nuen, baina inbehar dut, txigortu ingo dut, tostatu ingo dut olan frijitu lehenko sartakin batean, eta sartakin hortan urdai azpikoa botatzen duen koipe horretan, gero barazkia salteatzen. Oso ideia, ona. Holan, emango dio, ikut zaporia urdai azpikoan eta takit. Hemen improvisatzen, guk ekartzen dugu idatzi eta errezeta, gutxi gura bera, baina gero improvisazioari usten diogu, tokia hemen. Hori beti. Bale. Eta gero, gelatina erabiltzian eta nik zu izango banitz botako nitxuz, ez dakit bi xafla dauko zu, ez? Bi. Ez dakit geixau bota zeiken, zenik entzun dut simurretarako ona dala. Ez duzu behar. Zelako kide ona eta pelota, baina, nik bebaia, 32 urte, baditxut, eta nire lagunak, ez dakit gaur egun, bakizu medizina estetikoa da holan, hori oso modan dauela, tamales, eta ziri eia komentatzen, nik igual botoxa jarriko, nik ez dakizen bat, eta, benetan, 30 urtekin, eta orduan, nik aukeran, nahi dut olako 3 plater jatia, botoxa jartzea barino, beraz, jarri holan xafla batzuk gehiago, zentzun dut, azalerako eta oso nadala, ez? Eta, azalerako, ezurrentzako, azkenean digestiorako bebai, kolagenua, ona da, hainbat gauzatarako. Erabiltzen da, jendiak eta hartze ditu pastillatan, batzutan, komplemento bezala, baina, jende helduari eta asko, gomendatzen diote, medikuak gelatin asko postre hauek, saltzen dituzten. Betu. Oiek, hori, kolageno pila bat daukatelako, eta ezurrentzako, eta artikulazioendako, eta onak direlako. Eta aukeran, nik nahiago beti pastilla bat hartu beharrean, horrelako zerbait jan, eta, erabilean disfrutatu egiten duzu, janariakin beti disfrutatzen du. Azkenean, sukaldia be, hori ez, sukaldetik be datorrena, aprobetxa binbida, inbeste pastilla hartu biharrean, nire amamak itxen dauena da, zen nire amamak, 82 urte dauzkaia, amamak Juanitak, eta berak itxen dauena da, azur sopa. Beraz, itxen dau, ezurren sopa, eta jartzen dau, ezurdanako lan, hortutan, eta horrek ematen dutza, olako sopa, berua, eta hotza gelaten danean sopa, da gelatina moruan. Hau, oskaioan egon danean lehen, hau gogorra zegoen. Gogorra, gelatina xafla horiek botagabe ere, nik uste dut gero egosten ditugunean saldatan, gogor gehatuko segura. Eta olako saldan, edalontzi bat, eraten bozu egunero, baskaldu baino lehen, saldatxo bat,
horrek ingotzu ondo. Eta Patricia, bitu, oin esan dugula, hau, bitu, erabiliko dut, lapiko lehen erabili dudana salda beretzeko, Bai. hemen jarriko dut egiten gure gelatina. Gelatina oso erresa da. Ongoak ingo dituguna da, bakarrik egosi uretan. Eta ongi hauek izostua dira, ez ditut, bueno, kuadriakoak eta bila bai, bidali ditut, perretxikotan da hori, baina oraindik onjorik ez didate ekarri. Eta ingo duguna da, onjo, bueno, izostuarekin, ero behar dana da gordina. Errezeta honetan erabiltzen badugu hau oliotan da saltzen dutena, horiek... Zapore geixi daukie. Bai, eta egosi kozinauta dauz. Ni nahi dudana da hemen, onjoaren sustantzi guztia ataratzea salda hontara, ja salda berak zaporia badauka. Bai. Baina gero, oin hartuko duguna da, onjoen zapore pila bat, eta ingo duguna da, 5 minutuz egosten izango du, gero tapa jarri eta infusionatzen utziko du onjoen zapore hartzeko. Oso ondo. Eta gero gelatina erabiltzeko garaian, badakizue, xafla hauek beti urrotzetan lehenengo hidratatu egin behar dira, eta behin hidratatuta daudenean, berotan desegin. Barazki jaleak baldin bazarete, egin alduzu hau berdina, agar algarekin. Errezeta hondan, agar alga erabili, eta listo. Eta ez baduzu gelatina moduan erabili nahi, salteatu onjo batzuk, eta bota gainetik errezeta honi. Eskara ibili behar erotzen. Orduan igual kuadrillakoek aurten ez dituzte onjoak aurkitzu, baina joan san urtean lan asko inzabienez, zuk badauzko zu onjoak, ez? Jendiak itzen dauena da, hori, urtean zier edo dauzenian jaso, eta gero izoskailuan sartu, garbitxo izoskailuan sartu, eta ja urte osorako dauzkotzu boletuzak, ez? Nire naia da gure txian perretxugo sale amorratua, eta kuadriakoak iten dituzte salteatuta. Ez dute, bai, gordinek ez dute, ez die gordinek zei gustatzen, orduan hauek erosin ditut. Saltzen dituz. Bai, ez da, jun behar izan behar ezakite Japoniara onjo batzuk erosteko. Beraz, horregatxik esan doztasunik ez daukatela ximurrik, zezu oitxuta zauz pelota itxera, ez? Hola, nahi hain bihotzazu pelotiez, bestela ez dutzu onjoak emango, eta... Pelota ez dutzen tinbiar, erlijoa. Ni baina anei sarrena da, eta anei sarrenakin beti da, gerra. Txikitan ematen zian koskorreko guztiegatik, ez dio pelota ingo sekula. Gainera, familixa da, eta horrek beti egon bidie, gauzak emateko prest. Beitu, hemen, lekak, eina, ondo pentsatzen gatzu? Bai, oso ondo. Honek, rombo forma perfektua mandutzet, Perfektua, oso ondo, horrela nahi nuen. Txak. Oso ondo. Aipatu duzula hori operazioan eta estetikoa eta nik egin nuen. Bai? Bai, nik lehen bat 80 neurtzen nuen. Baina txikiak eta gehiago gustatzen zitzaizkian, eta bertigoa bai neukan, erdi mariatuta egoten nintzen da. Txak, moztu zatitxu bat azpiti beste bakoitzik eta bat 74. Bai, eta usaintzeko hobeto da, kosinatzeko bai, askoz urbila hau, ez? Erropa txikia merkeago lortzen da, ekiz taia merkeago egoten da, gero eskaintza beti aurkitzen dira, koltsoia bebai bat laroikuakin galdu iten gara, bertan gaudela. Dana dia, bantaiak, Dana unura dio. Esango ez da zuzein dan zuri operazio inzotzunez, nere zenarak bat 84 neurtzen dago, eta batzutan txarto etorten jate, ze hoi berrixa erosi bida, sofan, enaz kabitzen ez dakiz. Eta beste jarraitzen dago nikoan? Eroiak elillo da, Esperot ez, Eta atzo gabizen berbaitzen, hori ez, familia aukitzia edo aukitzia, imaginatzen zu zelako bilurra daukaten. Imagina olako zehose ateratzen gatela niri. Huriatan inbida, Huriatan inbida. Betu ni txikisa nazela, eta gure azken lurrek 4 kilo pisatu zituen, eta maialen da ni baino txikitxoa ba. Ia akatu zidan. Txiz. Atara, inbarzan hori dana. Zuk operazioetan da gabizela berbaitzen, entzun dozu ez dakiz zure medikuak operazioan bitartean jarri zauen musika edo, baina esaten daue, kirofanuan musika jartzen, badauzela medikuak, kirofanuan musika eta jartzen dauela, askotan, erlaxatzen dielako, eta hobeto lantzen dauelako, bai. Gutxorien hemen emisinuan badauko gure musikatxua, eta horrek bai ematen dutza jendiai, ez, Nira gauza bat, jendea badao, irakurtzen egoten dana, liburuak, ero ikasten egoten dana, musika entzuten. Ni hori da gauzat ezin duena, ni irakurtzen ero ikasten ero banau, hortara egon behar naiz. Musika, junitzen naiz, askotan hori, ero musika jartzen badut, akabo, eta berdin telebista ero, egoten naizen, errezetak idazten ero, aldara isiltasuna. Bai, juten naizan beste gelera, umen gelara ero, telebistan ikusten, guk ordenagailua daukagu egon gelan. Bai. Eta han telebista dago. Eta telebista ikusten badaude, hartzen dut ordenagailua,
eramangarria. Pi, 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 pi. Eta beste galara juten naiz dago. Ni beha, espaldi ez dutela itzen azterketarik, baina ikasten hauenian eta unibertsitatean joaten nintzen liburutegira, ze etxian be isiltasun oso osua bihar nauen. Nik horretarako konzentrazioa bihar dut, baina badauz medikuak olan, ez dakit, hori izaten dauena. Eta bebai, musika oso ona omen dela, ebakuntza baten ostian, mina hilaguntzeko edo, hori izaten dago. Ez dakit, egisa izango da. Musikaterapia badago, eta, erabiltzen da, jente askorekin, eta tratatzeko eta hori, eta, ontza, onurak ematen ditu, orduan, zerbait izango du. Gizakiak, eta segun ze musika zauden entzuten egia da, norberaren aldartea ere aldatu iten dala. Ez da berdina egotea, batzutan entzutu zolan musika bat olan, ez da egita, laiat ez da izerta, nahi gabe ja, humoria ere, txak. Zuk zuztu zu Plateronei, ze musika jarriko zautzasun? Segabiz ditzen, arroza, barazkisekin eta onjuekin. Ontxe gabiz, azaldu zelan... Hemen indu da, daukaguna, pausuak. Arroza egozten, gelatina, onjo gelatina, hemen egiten, honekin behar du orain irekin, eta irekiten duen momentutik, 5 minutes, 5 minutu. Eta orain barazkiak, esan dugun moduan, dena batera bota behar ditugunez, azenarioa makiltxotan ditu, hau niretzako gero, azenario jateko. Ja, sobra dauko horrekin. Gero, buruak, garizain zuriena politia dira. Orduan hauek utzi ditu luzeagoak, baina enborrakin ditut, horrela moztu ditut. Eta oin, azalorea botako diot. Hartu, azalorea ere, ingo dana, balore txikitan atera, eta gero dana batera. Gatza botako diot, eta gutxi gora bera, ez ditut minutu asko. Nahi dut, esaten da moduen, koska egitean, nabaritzea zeri heltzen ari garen, ez du nahi hor dana bigun egotea. Orduan, badakit, agian, azenarioa gogorxagoa geratuko dela, azalorea bigunagoa eta hori, baina, jolastu egiten da horrekin baita, ez? Piskat, testurekin jolastu eta... Garantzitsua da, baina ez tozta zu erantzun. Zen musika, jarriko zautzasun, Plateron. Gero, bestetik, adarretatik guntza, eraman ez guzti hausat. Ez dakit, hau, niko klasikoa da, ez? Zerbait hola, Ruper Ordorika da. Ruper Ordorika, baina honek badauka bere... kreatibitatea eta bai. Eta Ruper ez da kreatiba. Bai, onartzen dut. Txantxikuak entzuten batzuak, hau. Horre saltoka etorreko dieta, hau, Gaina gertu dukuzuz, gaina. Bai, egisa da. Da nire ama hor dabil, así que... Bai, ez dakit, zuk ze jarriko esan duzun. Plateroni ez dakit, baina ebakuntzaren... ebakuntzan baten... Zerbait lasaia. Zerbait lasaia, zenik imaginatot, deskontrol, lan zure... altuera ebakuntzean, da igual horregatxik utzi zotzu nahin txiki ez, hijo. Ni tamaino estandarra naz, Patrizia, parkatu. Hain txiki ez. Nere sasoian, 74an, neko txikilla zan jende. Hoi ja, gaztiak oso ez dakit nize jaten da bien. Ez bai, nik uste dut, deskontrol biharrean igual Beethoven edo lako, zehose, lasaia hoa edo musika klasika. Emozio nabina, ez du la ez. Ai, Patrizia, gauzak esate itxuz. Nik uste dut hori... klasiko entzungo dutela, ez? Operatzen nahi direnean. Beethoven. Zehose holan, musika klasikoa. Ez? Ero Vivaldi, ero... Baina, horiek ere baituzte batzuk holan biziak, Horrean, segun ze jartzen diezun, musika lasaia. Hori da. Katamalo. Katamalorekin, nik uste du, katamalorekin ondo operatu aldala, edo zer gauza. Zuril, musika erabiltzazu badiz lasaitzeko? Ni lasai bizenaz beti, Patrizia. Bai, oso pertsona lasaia, naiz. Esango ez da zu. Batzutan egia da, pixkatolan urduritzen manaiz, egiten ditut arnasketak. Bai. Arnasketa sako nola. Enak izen nik, Hirugarrenean labana askatzen duzu, ja. Eta ja, bosgarrenetik aurrera ondozaz. Egiten da, arnasketana benetan, serio, Inoz, zerbait holan pixka larri jartzen zara, eta hor hartu pixkat geratu eta hartu arnazasakon. Zigoriturrita zuen sukaldari, zen gogokoena, zen eta yoga irakasle. Bai, hori. Laister yoga irakasle. Ben ju nintzen da lokartu nintzen. Oseako parra botaz abizanan. Orduan lasaitzeko balixo izan gatzun. Beto, lehenean hon ginen ogibide eta bat eta zuetan hitz egiten, eta nik esan izun, goizeko 3 sartzen nintzela, eta gertatu zitzaidan, egon dentista nian, eta han zebian, eta lo geratu nintzen, esan, zigorra, hau ez da inoiz gertatu. Osa, jendia mariatu egin zait, jendia zida zaratak ere, baina lo zurrungaka inor. Horregatzi daukatzuz, igual deskantxu falta,
Ba, ez, nik esan nion, igual anestesia gehi. Bai. Ta ni txikia esatea burura askarri guztitzen. Claro. Ba, lo, seko geratu nintzen, padre. Bakizu zer esan. Bai. Bale, barazkiak listo. Onjoak ere, ja irakiten jarri zaizkidu, eta indido dana da, 4 minutu. Bueno, 5 minutu jarri zaizkidu, ja 4 badoaz. Gatza bota dut hemen, eta oin, bueno, ba egozingo ditu. Hortarako. Oso ondo. Honek, barrura, hoiek, barrura, Ondo moztutako lekak, bai. ondo moztutakoak, erdipurdiz moztutako azaloreak, eta hilarrak egosita dauzkat. Hilarroiek ez ditut bertan sartuko, horre dauzkat, ja egosita, orduan gero Azken bukaeran, momentura arte. bai, konserbako ekarri ditut. Azkenean, beti izaten dugu, konserban, gaur egon konserban, eta izoztuta, barazkiak eta dira sasoian jasotakoak, azkarre izosten dituzte, eta kalidade honekoa dela, ez dela zetan izoztu izatearen txarra izan behar, ez daukaz zertan. Orduan, hemendik animatu eta barazki eta produktu izoztuak erabili lasai. Gelatina xaflak, ontzi batean, urrotzakin hidratatzen jarriko ditu. Oso ano. Ontzi bat, hemetxe. Ur hotzetan beti, mesedez, ur hotzetan hidratatu eta gozogintzan, pastelak egiteko, gelatinak egiteko, gazia den alakoa. Xafla hauek beti ur hotzetan. 3-4 minutu hidratatuta daude eta gero, hau, beroa egon behar da, bertara, botat behar dugun likidoa beti beroa desegiteko, Honekin, esan da, erabili zuzuk inoiz agar-agar. Erabili izan dut. Bai, agar-agarra ordea, irekin behar du, eta eukin behar dira minutu batzuk. Hemen bestea, beroan botata xafla hauek, segituan desegiten dira, eta listo. Bai, ontxe aipatu bidugu, plater honek, esan dozu, eramaten dagoela arroz krema oinarri bezala, gero ustai bat erabili biozu, barazkitsuak jartzeko eta dana, eta gero krema, plateratzia oso garrantzitsua da, ez? 2.0. Ze gaur egun, 2.0. Ze gaur egun, produktu ona erabiltzia ez gain bebai, platera erakargarrixa izan bia da. Patri, nondi sartzen da, Claro, begitzi sartu biotzen. Ondo usaintzia, bakigu ondo usaintzen dauela. Zaporea bakigu ona dela. Baina begibiztaz bebai, sartu inbijatzu, ez? Azkenian horregatxik, jatetxietan batez be, oso... Garrantzi handia ematen dite jatetxetan. Oso garrantzitsua da. Askotan denbora gehiago pasatzen dute. Errezeta batek, gero platerean nola jungo dan, ero izena jartzen. Bai, izena dela. Ja, poesia da. Dela. Poesia da. Denbora gehiago pasatzen dute, gero platerean nola jungo dan, eta hori ez dute kasiolea, hartu da, ez. Eta gero jatetxeetan, ni jatetxeetan lan indudanen, reseta liburuetan, genuzkan kuadernoak ziren, eta marrazkia zegoen nola joan barzen platerean. Errezeta hartu, hemen jarriko dugu, arroza, hemen jungo da eskina batean, kenel bat, hemen urdai azpikoa, txigortuta, eta hemen saltza pixka bat inguruan. Eta horrela atara berzan. Bai, dana milimetriko, exacto. Hane senarrak, beti kexatu itxen da, ze nik itxen dute igual Instagramerako, por cierto, jarraitu abildu atxorien Instagramen, eta nik itxen dute Instagramerako nere platera, eta azkenien da poli-politxas jatzotoran txiki, gero kontakotzun nire trukuak ez dakiko nadien edo, baina jatzotoran poli-politxak, eta gero berai jatzotolan bol baten, ana rosa, barazkixa gainetik, ez dakizet, esatot, aujan. Eta bere esatot usta, mimo apurtxo bat. Eta nik esatot usta, baina, berdina da, da esatot usta, segatxik ez duzu hau orduan Instagramen jaten. Eta, ez da berdina, ez da. Ze azkenian, sare sozialetan ze garrantzia daukan, ez? Telebistan be, azkenian. Eta telebistan, zu zapin egiten zaude, ez? Kalatez aldatzen, da batean ikusten duzu golan, ez da zerbait ikusgarria, ez? Eta, horre beti, atentzio, eta gelditu iten zara, ez? Geratuko naz, edo. Orduan, emangotzut nire 3 aholkuak. Bota. Platerak ondo ataratzeko edo, ez dakit. Itxuroso. Nik ez da gure zuzendari xai pelota itxeko, baina ni bebai nahiko minimalista naz, eta gustatzen jat elementu gutxi jartzia platerian. Hau da. Asko beti ez da zetan, bete... ezin dozu holan gauza askoz bete. Eta gero, bigarren aholkoa, sartzen dozut dana, jangarrixa izan bida. Hori nahi eta nahi ez. Ze batzuk jartzen dago dituzte, dekorazio asko, eta bueno, beste telebista saiotan da oso famatuak indien Leonko Megamba eta honek, ez da zuzekula ikusi? Gero irakutzeko zut, gauza bat... Izen horrekin oso atzegin garria ez da. Ez, eta gero nire errixa, nire adopzio errixa nointxe, algortan itxendan
paella lehiaketian, hori bai. jendeak jartze ditu dekorazio batzuk paella gainean, itxen dago igual, Portugalet eta Getxo artean dauen zubixak, jartzen daue hori, igual, pintxuekin, eta gero holan langostino bat, eta gero larroxa bat bere langostinoan buruan, eta gero jartzen daue, holako gauza batzuk, nik holan adibidez ez nagoen plateratuko sekula. Gelatina ona beroa ja da hola. Egia da. Suertatu izan zait lehiaketetan, gastronomi lehiaketetan, eta batez ere paellarekin, ez? Eta ikusten dituzu paella batzuk esaten zu, baina, ze ematen du, honek ematen du hileta bateko koroa bat ematen duan, dana lorak eta ez da izan. Ez, ematen dau, 80. hamarkadako telebistak, holan, gainean eramaten zituztela, Sevillana bat, gero, ez dakit, otarraizka batzuk, gero muskuilu batzuk, eta limoi batekin erdian nahikoa. Hori asko jota, asko jota. Eta gero, 3. aholkua da, kontuan izeteko ze plater gabizen kozinatzen, gero, bajia hori erabiltzeko, ez? Azkenean, eltzekari bat gabizitzen, azkenean, plater bat sakona. Edo, ez dakit. Hori kontuan izan bida, ez? Plateran tamaina, eta plateran likiduak nun jongo dan. Eta ero kolorekin, ez dauka zentzurik, plater bat, egin badu, ez da, zerbait, bitxixua bat. Bitxixua bat, badakizu dela, porrurarekin egindako krema bat, zuri-zuria. Plater zuri batean ez dugu aurkiztuko hori. Azken ez da ikusten ezer. Hor kontutan izan, plater beltz bat, iluna, ero ez da izan, gero, eta koloreak ez ikusteko, eta nabaritzeko barruan zer dagoen. Eta gero, aholku ekstra bat, gero belarrak, ondo geratzen dira, beti. Aldo zue jarri, naiz eta platera gozua izan edo gazixa, aldo zue jarri gozua danean, aldo zue jarri menda belarra, edo gazixa danean, aldo zue jarri albaka, aldo zue jarri perrexila, edo tipulina, oran motz-motzin da, eta dana berdiakin, ez dakit, politxagoa geratzen da, nik pentsatzen du baiet. Bani belarra eken dugu izkio, Patri, ez da importa, ez? Ja ditxugu olako berde-berdiak. Baratxuri hau etxean da, nik janitzen dut, hemen, zuen aurrean ez, baina... Eta hemen indiguna da, baratxuriak, nik arroza zuria etxean egiten dugunean tomatearekin horrela egiten dut, beti. Eta ero, gu baratxuriak indagana, segure txikiak eta jaten dute ondo, txikituta horre berakatza eta inungo arazorik gabe. Baina, nahi baduzu zaporea ematea bakarrik, horrela jartzen dituzu adar bat, gero atal batzuk baratxuriena, eta listo. Orain, hau ikusten duzu egosita geratu da, erabat, krema batin bar du. Krema honek zer eramango du? Esne gaina eramango du. Irekingo dugumen pixka bat, berarekin, eta gurina. Krematxua izango da. Osasuntxua bai, baina, hau azkenean oinarrian jungo da, ez da izango lan esageratua jango duguna, ez da... Osasuntxua da, azkenean nondi dator gurina eta esne gaia? Behiatik, jazta, esni bakarri da, beste forma batzu da, baina esni bakarri da, orduan, jendeak esaten dagoenean, eske gurina eta eske esne gaia, eske ez dakiz zer. Osasuntxua ez dana, beste gauza batzu di, baina hau? Esperimentatzen nabil etxean. Nahi dut egin egun batean hemen gurina. Bai, behitu, balortzen dasunean. Eta azkenian, esne gaina etxean txantili bat egiten ari ibili saiatu zaretenok, eta ikusten duzu, holan eman, hau da puntua, eta ero bapatea, moztu iten da. Jarraitzen baduzu ematen, hor momentu batean iten da, horko likidoak eta sueroa eta esaten dena banatu iten da, eta gerazten da zerbait horiska, hori da koipea. Hori gero, iragazin behar da, urarekin garbitu, eta geratzen da, zerbait horia, eta hori da gurina. Eta hori gero landu iten da, gazpixka bota, eta berez teoria, ez da intzaianik, esan behar dizuet, ez dut egin inoiz, baina lagunak eta jatetxetan eta ari dira, eta jatetxe pilaten ja, sarrerako moduan, beraiek etxean indako gurinak eta saltzen adira, edo eskaintzen adira. Orduan urbil daukotzu, zenik esan minotzun igual Mexikora buelta bizarera berriz menonitekin edo lehengo gunean amixen buruz berba gabizela ditzen, igual joan bizara ara da, hanik hasi bizuse, horrek seguro etxeko etxen dauela. Guk hemen oso esneki ona dauzkagu, eta esne ona ez du behar inora joan behar. Arrantzatu inbar dut, ez dio denbora jarri, eta honen aholakoetan izaten da hartu, pusketa dolan, eta, ja, zena hori gapiguna badau, horrek esan nahi du, egin da dagoela. Iragaz ingo dugu, eta zeituen ingo dudan ez, ostu ingo du, bezala honek egosten jarraituko du. Eta beti, hemen, jatetxetan daukiten dana da, katilu bat aldamenean, urrotzakin eta isotzekin. Eta egiten duguna da, moztu, zeituan egozketa hori. Baina, holan, sorrotetik pasatu da, bebai, ja, listo.
Eta truko moduan, zuretzako, sare sozialentzako, Patri, nahi baduzu brillante geratzea barazkiak, bikarbonatu da bota. Bikarbonatua? Geratzen dira fosforito, baina galdu egiten dituzte bereien vitamina pila bat. Eta... Beste truko bat, guk plateratzeko, bakarrik ondo eta hortarakoa. politx. Baina gero ez da, bako zaiten galtzen dituela bere elikagai pila bat, vitaminak eta galdu egiten ditu. Orduan zuek aukeratu, zuek aldo zuen Instagramerako argazkixa bikarbonatuakin, eta gero zuen senarrai emoteko edo zuen emazti edo zuen lagunei, bikarbonatu barik. Eta jazta. Da holan aukeran, bisetate dugutze politxa eta jangarrixa eta ona. Hori. Dana. Orduan ontxe, birrindu ingo zu errosa. Ondo birrinduko dugu, hau, zen nahi dugu azkenean zerbait krematxoa, eta gainak gero iragazi ingo du. Eta ikusten badut pixkat lodia ero geratu zaidala, ur pixkat botako dio eta urarekin jolasten jungonez. Eta honekin... Listo. Zerako azkaren jozune, Telebista horrelakoa... Telebistako magia. Jongo za ikasten. Hola, jasota dana. Hola, netxian badike. Hau, listo. Orduan oin. Esan duguna, ingo duguna da. Sartagi bat, zu bizian. Bai? Eta hemen gorrituko ditut pixkat hau. Urdai espiko xaflak. Eta hau, hemen daukagu gure onjo gelatina. Bai? Ni akordatzen az, onjo gelatina, inda daukagu. Hau da, hori, emaitza. Hau da, aldizkarixetan agertzen da moruan. Lehengo? Bai. Lehengo pausua eta gero. Bai, kontua da, hola nekusita, eta hau beroa jungo danez, ingo zaiguna gelatina jartzen dugunean onjoekin, barazkien gainean, barazki berotu ingo dutela, eta orduan salda hori nahaztuko da gelatinarekin, eta emango dio zaporea, eta asmoa hori da. Nik, egia da, gauza pilatzut, hemen esate ditutolan konbentzituta, baina ez ditu sekula probatu. Buruan dauzkat, atera aldala, eta printzipioz ondo atara behar da. Baina buru hona daukozu, eta azkenian nik uste dut urtietan da esperientzia, eta azkenian gauzak ondo ataratzen die. Ondo beti. Txorienen beti ataratzen die gauzak. Egia da, hemen lantaldeari galdetu, eta askotan aipatzen du, gauza txarrak, oso gutxitan. Igual joen biko zinen, Madrilera etorri zanien gure Elisabet, gure Elisabet bigarrena indala hilbete terdi hildan erresumo batuko zan erregina, ze arzakek kozinatu zotzan, eta bani bilizien, da daue Amaros jatetxeko Tolosako Felix Garridok, berakin dauka argazki bat, eskua emoten gaina. Eskua emoten da gaina, neskia. Amama agertzen zan, eskularru barik da hori zan, bitxik erixa, ze gure zauen, eurei eskerrak emotia. Eta gaina argazki hori badao, duela gitxe agertu da, agertu zen, eta, jatetxea hor dago, Amaros jatetxea, espauzu ezagutzen, horre Tolosako azkenengo Ibarra juteko duen irteran, eskerretara joan da, eta, bertako zukaldariak, bai, eta argazkian agertzen da hori, eta antzapeti eskun larruak erabiltzen zituela erreginak, eta hor, ez euskala. Hori hona, abergon bidatzen doztasun jatetxera. Bai, feliz. Vale. Maia bintzako. Hemen, salteatuko dugu, eta platera jungo gara jartzen. Banga. Honek... Bihar dozu nire platera egintzako laguntza. A ber, oinarria zuria denez, plater beltz batean jarriko dugu. Bai. Hola, arroza krematxoa. Hori, ontxe, ematen dau gazta krema bat edo, baina arroza da. Gogoratu, arroza egozi dugula lehenengo uretan berakatzapurtxo batekin, gero, sartu dutzagu esnegaia eta gurina, irabiatu indau, eta olako gauza politxa geratzen da. Gero, barazkiak gainean, salteatuta, urdai azpikoarekin, azkenean, hone daukana, sartai honez daukan, urdai azpikoan, sustantzia eta sabore guztia. Eta barazkiak, sasoian sasoikoak, erabili beharko ditugu, errezeta duntan, dauzkazuenak, eta aurkitzen dituzuenak. Hau horrela, eta orain, onjo. Gelatina pixkat, eta bukatzeko, hau, atarako du, boilur, olio, tanta bat.
No extremo zapore, ez? Azkenien dauka arroza, dauka barazkixak, dauzka onjuak eta urdai azpikua, baina 2.0 zigorrek esaten daben bezala. Hemen dagoz, arroz krema, barazkiekin eta onjuekin. Honekin. Honekin esaten duzu, Zuri. Ahí ba. Niko jarekin motzen. Zuko jarakin? Krema daukalako azpilan. Honekin behartu nik. Bai. Eta hemen, ja, pixkanaka, Eta hartu zatitxo bat. urtzen dabil, hemen onjo gelatina. Bai, eta saldatxuakin. Ze krematxoa da azpikoa. Hau gabonetan egin behar dut. Ama, gabonetako baukago ja. Alberto be, bai. Kaixo txorien hemen gauz bueltan gure Jenin errezetiakin. Lehen esan dugu. Azaldu zein. Bai, lehen esan dugu da, Jennifer Aniston esan, Friends telesaian aktore bat. Braten bikotea. Ez. Brad Pitten bikote ezin da emakume bat bere mutia edo, ex-mutia. Niri Brad guzteta jaten pilo bat. Zuetzara zigor zure bikotian zenarra. Da Jennifer dalako ez dakin oren emazte. Patri, nienaz Ta punto pelota, bueno, ya Jose está. Luisen semie, gero izan itzen, honen bikotea, gero, eta oinaz, eki talurren da, aita, einaz inor. Ja, baina askotan emakumeek, jotze ditxigu, honen emaztea, honen ez dakizen. Bueno, bai. Neskakin, esango nuen, ez dakizer, berdin esango nuen, ez da la batia txiru, ez da. Bai, baina, bueno, argi geratzeko. Aktore. Hori, aktorea. Friendseko aktorea. Bueno, eta egia bada hemen jartzen duena, oso ondo burutik ez da buena. Zer, 10 urte, azaldu lehenengo errezeta. Bueno, ingo Jennifer Anistonen entxalada. Orduan, entxalada honek eramaten dau, ospinetako tipula gorrixa. Inbidogula tipula Juliana Finean ebaki, eta gero ontzi estali baten urbero ospin azukre eta piperbeltzakin 3 orduz gorde, eta gero horrekin ingo entxalada. Horrekin eta txitxirio egoziekin, feta gaztakin, kinoakin, luzokerrakin, perrexila, menta eta pistatxoekin. Eta gero, zuek zuen gustora gatzospindu. Eta berak, bueno, hori esaten da kontuak kontari bakizu, eta esaten da, hori jantzauela 10 urtetan, egunero. Denboralizak iraun zituen 10 urtetan, Friends telesaiak, egunero jaten zala. Berak hori gezurtatu egin dut, anizu pasatzen du, gezurra izango dala. Ze egunero, 10 urte zenbat egun die, egun pilo bat. Egun pila, zuk imaginau zenbat urte daroia txorienek telebistan? 8. Zuk imaginau 8 urtetan berdina jatia, talde osoak ensala berdina. Hombre, guk egunero 8 urtetan angula janditugu, baina hori da, pikoteorako erabiltzen da, zerbait normala. Baina, berdin zait, astebetek berdina jaten gogorra iruditzen zait. Atzo justo gabizen ez, errepikapenei buruzta berba itzen, eta nik esan otzun, nik beti bide berdina jarraitze ditxu dela, eta musika bebai erre itxen dutela, ze beti entzutot musika berdina, baina baskari kontutan nik nahi zadot barietatia. Ez jatin porta, igual, astelenetan beti berdina jatia, asteartetan beti berdina, asteazkenetan beti berdina, baina egunero, ez dakit. Gero esan zan, interneten agertu zan, olako bakitzu prentsa larroxeko aldizkari baten agertu zen entxaladan errezetia, eta gero hori oso ezaguna egin zen interneten da jendea, hasi zen hori esaten, baina bera agertu zen gezurra zala esaten. Bakitzu fake news. Ja, baina jende pilo bat hori egiten hasiko zen, segia horrelako pertsonaiak askotan egertzen dira, ez? Nik elkarrizketa bat egiten diote horrelako aldizkarien baten, da nik eguneroko saltzeko ez dakiz ez moti hartzen dudan, da horretako botatzen dizkiot, ziazer bat, kurkuma, eta pun. Eta oso ospetsu egiten da bapatean. Eta oso ospetsu egiten da. Ze uste dute hori hartuta, ez dakit, bapatean bilakatuko zarela, ez dakit zer. Igual Jennifer Aniston gorputza egiten zela edo. Gorputza dukon, baina ez dakit, tontakerixak. Hori da saltzen dituzten, hau, telerendan saltzen dituztenak. Agertzen da bapatean tipo bat ondana kristo muskuloakin eta han olako olako kalambrek emoten dauzen katxarro batekin. Tipo hori ez da jarri horrekin holan. Hori jarri da egunero gimnasioan lan egiten dagoelako, eta gaina elikadura zaintzen duelako, eta hori. Ez pentsa zuek, erosten duenak hori, sofan eserita egotearren,
bere tripatxoa bapatean holan bi egunetan eta horrelako tableta atzuk egiten dira. Jendiak nahi ditzu gauza errexak, eta orduan jendiak esatezu, jo, hau jaten bote egunero igual, urte baten, ukikot, bere bizitza edo, da, azkenian, ez da bakarrik janariz, ez? Eta, bueno, etzala dau, edo, bueno, joeteko aurreratzen, ingo ospinetako tipul gorrixa. Orduan, hemen daukat ura irakiten. Eta hau jango da, ura eta ospinakin, eta gero, hemen zatitu ditugu Juliana eran bi tipul gorri, edo bat, gorosuena, eta gero jarriko ukatza, azukria, eta nik kasu honetan jarrikotzat piper beltza bebai. Vale. Piper beltza, hau. Horan, asitxo batzuk, ale batzuk, bai. Eta hau, geldituko dira aurberoa, ja, niko, ez? Bai, hori geratuko, hori da. Eta, bueno, nik badaukatin, ja. Eta zema denborari egiten da lau, esan duzu, Patri? Nik 3 ordu uste ditut minimo. Vale, 3 ordutik aurrera, ez? 3 ordutik aurrera, bai. Eta honek gero geratzen jako lan, larroxa koloreko zehose ontsa ikusiko. Orduan, erdiraino, urberua. Vale. Eta bestia ospina. Eta bestia ospina. Orduan, goraino ospina. Eta gero hau, ingo duguna da azukriakin. Eta guko betu indago, Zer honek erabiltzen badituz olakoak izango dira potokoak, ez dut imaginatzen. Jennifer Aniston sukaldean hau prestatzen, bera? Jennifer Anistonek ez zauen prestatuko. Nik uste dut, bere sukaldarixak edo Friends Teresaieko sukaldarixak prestatuko zauela talde osorako. Eta, bueno, berak hartuko zitxula, holako gauza batzuk. Orduan, hau, nahastu ingou, ez azukria hobeto nahasteko, gero itxi, eta zuk lehengo errezatan injozuen moruan onjuekin, nik badaukat hau, eina. Orduan, ontxe, entzaladara joango gara, behitu zelako arroxa batzen. Hori da, orduan, ontxe, joango gara, entzaladia prestatzen, zigor zu joango zara luzokerra zuritzen, eta holan, xerratan? Edo lauki txikitxotan. Vale. Bai? Orduan, hau, oinarri bezala jarriko ditugu. Txitxirio egosiak, nik egositxa erosten ditut, azken aldixan. Azken aldixan prixakin nabil, askotan. Eta orduan, erosten ditut ja, inja datozenak. Kalitate honekuak, baina inja datozenak. Gero, gehitxuko, kinoa egositxa bebai. Hau izango da gure oinarri. Eta, hau da, entzalada, bueno, vegetarianua. Bai, baina, bueno, a ber, hor, bakigu, kinoak proteina pila bat dauzkala, ez? Proteinak ematen dizkiula, txitxirioak ere proteinak bat dauzkate. Hori da, eta ze. Orduan, bueno. Da plater oso osua. Orduan, bueno, jarriko lehengo. Tipula. Hau nik etxetik ja ekarri dut, atzoin nauen ta. Eta kolor aldetik bebai politxa geratzen da, Usobako askarra zara. Orduan, ontxe luzokerra gainetik. Bani Friends ikusteko aitorek enoka, baina hor zan lagun talde bat, ez? Etxe batean bizizienak. Hori da. Eta honen adokana da izena, Friends, lagunak. Bai, azkenean, bueno, laguna erderaz, da, amigo, baina lagundu erderaz da, laguntzia, ez? Ayudar. Orduan, baina euskerakoa dauka zentzuna. Bai, euskerakoa da politxa, azkenean laguna laguntzetik dator. Eta nik beti hori petzategat super politxa, eta hori lagun erdalduna eta erakusteko, detalle politxa da, ze hortik datora. Orduan, ontxe, gazta. Guraiak erakustazion, botatu. Horan desmigatua gainetik. Eta bukatzeko belarrak freskuak, bai menta, eta bai perrexila. Nera bezaruan, orduan, bikotea eta bilatzen hasti eta zelako buruko minak ematen ziduten da aitxak gauzat esan zidan. Bikotia eta eukitia eta ondo da, baina lagunak ez utzi inoiz, ez galdu, lagunak beti ongo di hor. Eta bikotea, bueno, agian batekin betiko ongo zara, ero ezberdinak ezagutuko dituzu, baina lagunak beti daude hor. Eta lagunak zain duen behar dira. Lagunak da aukeratze duzu familia, ez? Bai, hori da, familia tokatu iten jatzu. Lagunak zuk aukeratzen dituzu. Bai, eta hori, politxa da. Orduan, menda belarra, eta perrexila purtxo bat. Eta gatzospindu nik, ez dakitzu nolakoa esaren, baina niri ospin askokin gustatzen jar. Espainiak larrosa geratzen dien horietakoak, ez? Hori da. Ez horako hainbeste, bai, gutxi. Baina, bueno, denetara moldatzen naiz. Bueno, ez zuretzako eta ez niretzako. 50-50. Hori da, 50-50. Orduan, olixua hemendik. Bueno, arresa, ez? Azkenean, bueno, osagaiak hemen gaina
Kinoa egosteak ez dauka inungo misterioik, arroza egosiko bazenuten bezala, egostea da, ez padukazue kinoa arroza erabili alduzue, erolako azkenean zereal bat erabiltzea da, eta garagarra, harto beltza, nahi dugu zuena. Azkenean ze oitxuta da gauz, betiko entxala itxera, ez? Entxala mixtua oso ona dana, bai? Bai. Baina, batzutan gustatzen gaku hortik ataratzea. Eta hau da, gure Jennifer Anistonen entxalada. Opa, Jenny. Mendi bezarka da, Jenny. Jenny, zure omenez. Bezarka bat Jennyri, eta gu txorienen itxen baditzugu 10 denboraldi, hau jateko aukera izango dugu. Igual 10 urtetan ez, baina noixiamen. No sé. Mendana puntazoa da, benetan. Animatu zaitezte horrelako gauzak. Eta ez da bitxia, menda beti ezautu du. Bai. Eta oso ondo beratzen dira, loko. Eta, momentuz, bixargatoz beste errezetakin. Eskerrik asko, ondo izan,